Joserbait. Jarri giroan. Girotu. Besterik gabe, nik abesti labur bat egingo dut, gitarrerik gabe, bakarrik gautzarekin, eta hemen bertan daukadan grabadoratxo batekin. Egingo dizuet, sormenaren inguruko programa batenez, horren inguruan ere, ari da abesti hau. Hola, niño. Zurun. Bertara etorri gara. Bere ekitaldiarekin hasi dugu gaurko egitasmo honen aurkezpena, zoragarri, Mikel, benetan. Ja, giroan sartu gaituzu eta oso importantia, bai? Bueno, egun on guztioi eta mila esker hurbiltzeagatik, egitasmo berezi bat aurkeztera eta konpartitzera etorri gara gaurkoan, eta ikusi duzuen moduan protagonistak ere etorri dira gaurkoan, eta nire alboan Gotxo Barandiaran dago, egitasmo honen sortzaile, bultzatzaile, beste batzuen artean, jakinaz, azken finean olako egitasmo batian, jente askok parte hartzen du, baina bera izan da honen pizkate, sortzailea, ez da Gotxon? Koordinatzailea, orain. Hori da. Benetan, hezkuntza sailak ilusioz bultzatzen duen egitasmo bada, musikariak ikastetxeetan. Aintzindaria, inspiratu gara bai Nafarroan egindako lan horretaz, eta pentsatu dugu garaia dela gure erkidegora ere ekartzeko. Eta azken finean, musikaren bitartez euskara eta euskal kultura sustatzea du egitasmo honek. Eta gure kulturarekiko gai asko landuko dira, eta azken finean gazteekin modu erakargarri batean beraien atzikimendua lortzeko asmoarekin, ezta? Dano dakigun moduan, azken finean gazteek euskaraz gehien kontsumitzen duten kultur produktua musika da. Hori ikertuta dago, eta badakigu palanka oso importantea dela. Musika beti presente dagoen eraben munduan, eta, pizkat interes, motivazio horiek aprobetsatuz, nahi izan duguna da, euskal kulturarekiko beste ekimen alternatibo bat planteatzea, euskal kurrikuluma ere gure ikastetxetara hurbiltzeko. Eta zertan datza programa, musikariek, euskal kantariek, musika saioak egingo dituzte ikastetxeetan, institutuetan, nerabeekin lanketa bat egingo dute, 3. eta 4. mailako debeatzen kokatuko da egitasmoa, eta 1. eta 2. batzien baita ere. Eta, pentsatzen dugu adin oso egokia direla, egitasmoa martxan jartzeko. Erkidego barruan, hainbat eta hainbat ikastetxeetan egingo dan ekintza da, 13 nik uste dut ekintza Araban, 58 Bizkaialdean, eta 31 Gipuzkoan zehatz mehatz. Eta, parte hartuko dute 30 musikarik, bai? Eta, denak gaur egun aktibo, jardunean dabiltzate, eta askotariko estiloak landuko dira ekintza honen barruan, eta nik, uste dut gero Gotzonek honen inguruko sakontzearik eta bat egingo duela, bai? Baina berez, saioetan egingo dutena da solasaldi bat, ikasleekin, eta euren lanaz mintzatuko dira, euren sortze prozesua, oso importantea dana, eta euren ibilbide profesionala, izpilu izan nahi dute ikaslentzat, bai? Eta, tartean, kantak, jakina, bai? Eta zuzenean kantak. Euskal kantangintzaren baitan kokatzen den egitasmoa da, eta ikasleek, adibidez zehatz batzuen bitartez, ezagutza global bat ere jasotzeko eta bereganatzeko aukera izango dute azken hamarkadetako euskal kantagintzaz, zehatz mehatz.
Eta, bueno, pentsatzen dugu, edo uste dugu valorazio oso positiboa egin behar dela ekimen honetaz, ze musikariak ikastetxeetan zerbait gehiago ere bada. Eta azpimarratuko nuke euskal kulturaren transmisioa eta ezagutza balioan jartzeko aukera paregabea eskaintzen digula. Hizkuntza normalizatzeko kultura ere erdigunera ekarri nahi dugulako, hezkuntza sailetik, eta kultura bitartekari bilakatzea, normalizazio prozesu honetan. Gainera, momentu importante batean gaude, dano dakigu moduan, kezkatuta gaude euskararen erabileraz eta atxikimenduaz, eta behar ditugu horrelako ekimen sortzaileak eta gure ikasleen begiak irekitzeko baliogarriak izango direnak. Eta esango nuke sormena adierazpen honen oinarrian dagoela, Mikelek adierazi duen moduan hasieran, eta helburu nagusia laburbilduz euskal kultura ezagutziaz gain esperientzia bereizgarri bat izan behar du ikasleentzat. Musikariak eredu izango dira eta eredu horietatik nerabeek beraien sentimendua transmititzeko aukera izango dute. Musikak ikasleen prestakuntza integralean laguntzen duela dano dakigu, eta entzutea, hitz egitea, konpartitzea, partekatzea eta errespetatzea bezalako jarrerak garatzen ere laguntzen du musikak. Beraz, ekimen honek balio artistiko eta kulturalaz gain, balio hezitzaile importante bat ere badu. Eta musikak, kultur adierazpen gisa oso paper esanguratsua izan du beti, gure errealitatearen eraikuntzan eta gizarte bakoitzaren, pizkat errealitate hori partekatzeko eta kohesionatzeko tresna bilakatu daiteke, guren eraberen aurtean. Eta horren ondorioz, euskal kultura eta euskal hizkuntzarekiko motivazioa eta erabileran ere bide egiteko. Eta, laburbilduz esango nuke, talde identitatea sortzeko indarra duela musikak. Nik esaldi horrekin laburbildu nuke egitasmo honen helburu nagusietariko bat. Dano dakigu, gure garaian, musika erreferente bat izan dela. Gogoratzen ditugu euskal rockaren impactua, behintzat gure belaunaldian. Eta pentsatzen dugu, ondare hori berpiztu egin behar dugula. Garaian garaiko artistekin eta sortzaileekin, baina pentsatzen dugu oso importantea dela ondare hori berreskuratzea, familiekin ere lanketa bat egitea, eremu ez formalean ere bilatzea espazioak horretarako, baina eskola, erdigunera ekarri behar du egitasmo hau. Eta eskolatik abiatuta gizartera eraman behar dugu egitasmoa. Eta, laburtzeko esango nuke egitasmoa aitzindaria dela, gure ustez, eta, hezkuntza formalean beste estilo bat finkatuko duena edo irekiko diguna. Gure lana da, azken finean, hezkuntza sailean bitartekari izatea, laguntzea, erraztea, olako proposamen aitzindariak eta sortzaileak mahaigaineratzen direnean. Eta, aurrera begira, gure asmoa da programa hau sendotzea eta edatzea gure sistemetako ikastetxe guztietara. A modo de resumen, esta iniciativa, musikariak ikastetxetan, músicos y músicas en los centros educativos, tiene como objetivo transmitir la cultura vasca y difundirla, y está dirigido al alumnado entre 14 y 18 años, y lo que pretende es fomentar la transmisión de la cultura a través de la música, que la creatividad se convierta en una palanca para buscar una manera de acercarse a la cultura vasca y a la lengua vasca. Y los músicos y las músicas, como Mikel, se acercarán a los centros educativos con un programa específico, se trabajarán materiales de antemano. Lo que queremos es integrar en el currículum la cultura y la música al final lo que nos ofrece es la posibilidad de crear y abrir procesos de creación y de reflexión introspectiva también para el alumnado, porque es una vía de transmitir sentimientos, de compartir, de crear identidades. Y pensamos que hay que recobrar un poquito las iniciativas que en su momento, en nuestra época,
se trabajaba mucho y se hablaba mucho de la música vasca, y lo que queremos es pues bueno, ponerlo en el centro del currículum vasco. Pensamos que es un programa pionero y que tiene el objetivo de dar las herramientas necesarias para no solamente conocer y entender la trayectoria de la música vasca, sino de trabajar otro tipo de competencias en el contexto educativo. Y bueno, yo diría que con esto ya me he extendido muchísimo y le voy a dar la palabra a Gotxon, que conoce de primera mano el programa y nos hablará un poquito más de... Eskerrik asko kazetari etortzearren, eta aprobetxatu nahi dut hemen ere badaudela nirekin batera ekimen hau koordinatzen ari diren hezkuntza saileko teknikariak, beraien laguntza, elkarrekin egiten dugulako, hau dena, ez? 2018an Nafarroan hasi ginen musikariak ikastetxetan egitasmo, han hasi ginen musikariak ikastetxetan izeneko egitasmo hori zorionez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikastetxeetara ere iritsi da. Han izan ditugun 3 urteetan balorazioak izugarri onak dira, idatzita dauzkagu, naiz esageratzen ari, gu ere harrituta gelditu ginen hasieratik zer nolako harrera eduki zuen, bai irakasleengan, bai ikasleengan, biengan. Izugarrizko balorazio positiboak izan ditugu, beti esango nuke nik, ez? Oso salbuespen gutxirekin. Horrek aurre ikusten digu hemen ere, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikastetxetan ere oso antzeko izango dela balorazioa. Espada hobea, kontuan izan da, musikariek ibilbide bat egin dutela, 3 ikasturte daramatzaten Nafarroan saio hauek eskaintzen, eta orduan aurreikuspenen arabera behintzat oso balorazio positiboak izango ditugu hemen ere bai. Musikariak ikastetxeetan, berak oso ondo azaldu duz zer den egitasmoaren mamia, teknikoa gora etorriko naiz ni, musikariek 80 minutuko saioak eskaintzen dituzte. Pandemia egoera dela eta ez dela ikastetxe batzuek agian erabakitzen dute laburragoak izatea saioak eta hori ere izan daiteke, baina berez 80 minutuko saioak dira, eta 80 minutuko saio horietan musikari bakoitzak bere sormen prozesua azaldu egiten die ikaslei. Hau da, kanta bat hasten denetik, hitzak aukeratzen direnetik, melodia bat sortzen denetik, musikariak bere intimidadean edo bere entsegu lokalean sortzen duenetik eta disko batera edo holtzara iristen deneraino, sormen prozesu hori guztia azaldu egiten die ikaslei. Orduan, 30 musikari dira, oso estilo diferentetako musikariak dira, belaunaldi bat baino gehiagoko musikariak dira, 20 dira gizonezkoak, 10 dira emakumezkoak, Euskal Herriko herrialde guztietako musikariak daude, horrek esan nahi du ikastetxeetan ikasleek euskarari dagokionez ere, euskarak duen aniztasun eta beraztasun hori ere jasoko dutela, batua izanik ere oinarria, bakoitzak bere euskalkitik ere erabiltzen duelako asko eskoletan. Orduan, ikasleek nola aldiro musikari ezberdin bat jasoko duten, ikastetxe batera doa musikaria ikasturte batean, hurrengoan beste ikastetxe batera doa. Ez da errepikatzen, helburua baita alik eta musikari eta estilo diferentenak jasotzea. Orduan, aberastasun hori jasotzen dute. Guk Nafarroan izan ditugun balorazioak, hemengoak ez dira oso ezberdinak izango. Ikasleentzat musikari bat ikustea beraien gelan, ez? 40 bat ikasleentzako saioak izaten dira, beraien gelan. Kontatzen, nola sortzen den kanta bat, esperientzia hori izugarria da, zen normalean emaitza da jasotzen dutena, edo jasotzen duguna, ezta? Eta eskara kontziente zer suposatzen duen kanta bat sortzeak, ez? Ez daukagu lanaren kontzientzia hori, ez? Zenbat ordu sartu behar dituen musikari batek kanta bat sortzeko.
orduak, eta nola egiten duen, beraientzat sentimenduak eta diskursoa eraikitzeko, antolatzeko, partekatzeko, kaleratzeko bide bat izan daitekela ikustea, pelokeria bat ematen du, ez, denek konsumitzen dugu musika, ez, baina barruan zer dagoen, zer lan dagoen eta nola egiten den, ohartzen direnean harritu egiten dira. Eta pentsa dezagun, gaur eguneko belaunaldiek, ez, orain DBH 3-4 batxilerrean daudenak, konsumitzen dutela mugikorretik musika, konsumitzen dutela plataformetatik, eta plataforma horietan euskarak ez dago besten mailan inondik inora, ez da, orduan konsumitzen dutena ahaleginik egin gabe, telefonoa piztuta oso erraz daukate musika jasotzea, emaitza jasotzen dute, kantak entzuten dituzte, diskoaren kontzeptua ez dago, orduan da gauza bat beraientzat oso erreza dena, beraientzat eta denontzat, ez? Mugikorra dugun guztiontzat. Orduan, harritu egiten dira, horren ezurdura, horren mamia zein den ezagutzen dutenean. Musikarekiko zaletasuna duten askok, eta hori grabatua daukagu, esan izan digute, musikariak joan direnetik beraien ikastetxera eta beraiekin egon direnetik, sortzeko grina azalerazi dietela, ez da? Emakume musikariak egotea gelan, askorentzat, lehenengo esperientzia izaten da, ez da? Guk ere askotan galdetzen dugu, ez? Eta ez ezagutza handia dago, gaur egungo euskarazko musikarekiko, eta ez ezagutza handia dago emakume kantari musikariekiko. Eta beraientzat ikustea emakume hoiek, erreferente bilakatzen zaizkien emakume hoiek sortzen eta nola sortzen duten, hori da pizgarri izugarria batez ere sortzaile izan nahiko luketen emakumentzako. 40 laguneko saioak, 40 lagunentzako saioak izatea hobetsi genuen zergatik, asmoa baita pandemia honek eragotzi diguna, baina hau gainditzen dugunean, gainditzen denean, etorriko da berriro bestelako hartu eman bat, ez da? Baina Nafarroan izan dugu esperientzia, ez da? Kantak sortu izan dituzte, musikariekin batera, beraientzat musikari horrekin elkarreragina eukitzea beraien gelan, ez? Ez kanpoko areto batean, ez bada beraien gelan, ez? Egunero ikasten, beste gauza batzuk ikasten dituzten gela horretan, hau ere ikastea oso importantea da beraientzat, ez? Izugarrizko pizgarri izaten da, ez daudelako ohituta ere, horrelako hartu eman batera, eta egia da musikari batzuk oso ezagunak direla programa honetan, beste batzuk ez dira hain ezagunak, baina denekin gertatu izan zaigu, denekin, naizta ez ezagunak izan musikariak, balorazioak oso positiboak izatea horrexegatik, ez? Hartu eman horregatik, ez? Sormenean estea da, azken batean, ez? Persona batek bere sentimenak eta pentsamentuak konpartitzeko beste modu bat sormena dela ohartzea hori oso importantea da, ez? Musikari batek izan dezake, persona batek izan dezake sekulako gaitasuna kanta bat sortzeko eta gero ez da kapasa albokoarekin hitz egiteko, ez? Askotan gertatzen da komunikatzeko, partekatzeko sentimenduak eta pentsamentuak badirudi bakarrik modu bat dagoela, ez? Baina guk honekin erakusten dugu modu asko daudela, sentimenduak eta pentsamentuak partekatzeko. Eta bat sormena da, ez? Orduan, ezten ditugu sormenean. Eta gure komunidadean, gure herrian, elkarrekin sentimentuak eta pentsamentuak partekatzeko, musika sormena ere badela modu bat beraiek ikusi egiten dute bertatik bertara, sentitu egiten dute bertatik bertara. Eta gero transmisioa bermatzen dugu, ez? Musikariek berak lehen oso ondo esan duen bezala, aurre lanketa bat ere proposatzen diegu ikastetxeei, ez? Intranet baten bitartez, proposatzen diegu aurre lanketa bat egitea, eukidezaten ere, joan den mendeko 50. Hamarkadatik gaur egunera arteko euskal kantagintzaren,
mapa, irudi, argazki integral bat eduki dezaten, ez? Orduan, musikariek adierazten dietena da, gu katebegi bat gara. Beste batzuk izan ziren sortzen lehenago eta orain gu ari gara sortzen, euskaraz. Eta bihar zuek egin dezakezue. Hori ere bada, Lehenago sortu zuten batzuek, guk sortzen dugu gaur, bihar zuek egin dezakezue. Bueno, eta hori da, gu oso pozik gaude, Nafarroa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikastetxeetan euskal musikariak arituko direlako beraien sormen prozesuak azaltzen, eta hori uste dugu gu, behintzat, euskal kulturgintzarentzat oso importantea dela, zer esanik ez, euskal musikarentzat, eta hizkuntza gure euskararen biziberritzearentzako ezinbestekoa da, emozioak, pensamentuak, sentimentuak, adierazteko modu ez formal hauek presente egotea ikastetxeetan, ez da? Bueno. Gotzon, mila esker, modu ez formal hauekin jarraituz, egia esan emakumezko bat izan behar genuela gaurkoan gure artean, baina, arazo pertsonalengatik ezin izan da hurbildu. Beraz, inuni emango diago. Gustora entzungo dugu azkenengoko kanta. Aurrera, Mikel. Esan behar nuen, parkatu